Nintzen gerentia rodizan, hau eskolia gertazu gania. Da nundi datorra Josarrejo, agertu atan tailarrean, eta esan zian eskola barri bat etxeko goguek, ala. Ego barren haber falta zan da, bai, asko falta zala. Da orduan esan nion, ekarri da ze estuizio induan, da nik estuizio gehu bat, eta dakiran esan gehu bat. Bueno. Handi pixkatera etorriatan estuizioak egin, da estuizio banean esan nion behatu, hau eskolio, etxo balio ez zetarako. 38, nik eskolio. Da hoinen biokik, 2000-2008ko eskolien dio. Da hori etxemo ni lagundu gehu bat. Eta honekin eskolio honekin ezin lege joan inorabe. Da ibaka gentia eskolan, hartu maizuak eta inek estuizua ona, bildurri barik. Makina isa honenakin, lekua be honena apartek elgoi barren, da ipinik antxe eskolia. Da hori dan hori etxen duan ni lagundu gehu bat. Da nire moduan, dana lagundu gehu bat, elgoi bar guztia bihago goritza. Da hola zen gertu zan eskolia.